Hirugarrenik, gaurko gobernu kontseiluan onartu da, bueno, aspalditik Gipuzkoako Foru Aldundiak zeukan erronka bat, eta da, hain zuzen ere, Bizkaia eta Arabako aldundiekin eta euren ogasunekin datuen interkonexiorako hitzarmenak adostea. Bai, gaurko gobernu kontseiluan onartu da, Bizkaia eta Arabarekin datuen interkonexioa baimentzen duen hitzarmen proposamena. Honekin, bueno, dakizuen bezala, aurreko udaberrian luzatu genien gainontzeko aldundiei behar hau, iruzur fiskalaren aurka borrokatzeko tresna ezinbestekoa da datuen interkonexioa denbora errealean egin ahal izatea. Beti ere, zergapekoaren garantia guztiak eta berme guztiak, eta datuen babeserako berme guztiak aintzakotzat edukita, baina ezinbestekoa iruditzen zitzaigun datuen interkonexioa hau egitea. Zentzu horretan, maiatzean hasi ziren aldundi ezberdinak lanean, eta orain, espero dugu ja martxorako, dakizuten bezala, gainontzeko administrazioekin egiten ditugun hitzarmenak batzar nagusietako filtroa pasatu behar dute, eta beraz, aurre ikusten duguna da martxorako hitzarmen hauek ja indarrean egotea, eta benetan denbora realean datuen interkonexio hori egitea. Nafarroak ere, bere disposizioa adierazi du, eta, zoriondu egin nahi ditugu gainontzeko gasunak eta gainontzeko aldundiak, gure proposamenari kaso egin, eta norabide berean lanean jartzeagatik, iruditzen zaigulako lankidetza honek benetan emaitza oparoak emango dizkigula iruzur fiskalaren alorrean. Edo bentzat, emateko baliabide gehiago eta eraginkorragoak izango ditugula, eta horrek azken finean gure ogasunen eraginkortasuna bermatzeko oinarriak ezarriko dituela.